Bideo honetan hirugarren praktikako prelaba nola egiten den azalduko dugu. Horretarako proiektu berri bat sortuko dugu eta P3 izena emango diogu eta mota aldatu gabe kokapena gure pendrivean unitatean lab direktorioa eta P3 izeneko direktorio berri bat sortuko dugu. OK eta OK aukeratu ondoren eta proiektu txuri bat sortuko dugu. Proiektu honetan elementu berri batekin lan egingo dugu, amplifikadore operazionala, orain arte liburutegitan agertu ez dena. Beraz, PlaceParse sakatzen dugunean egingo dugun lehenengo gauza da liburutegi berri bat kargatzea. Elementu berri hau analog liburutegian dago, analog barrapetik diferente dana. Beraz, library eta hemen azpian analog kargatu ondoren, behar duguna OPAMP izena da. Beraz, sakatu eta hemen ikusten dugunez, badaukagu hemen elementua hiru terminal dituena, bata positiboa, beste negatiboa eta beste irterakoa, eta aukeratu ondoren kokatzeko gai izango gara, hementxe kokatzen dugu, eta lehenengo zirkuitu hau burutzeko, bada pil bat ipini behar dugu, beraz PlacePart, eta aukeratzen dugu VDC elementua, eta ondoren lurra konektatzen dugu, beraz PlaceGround, OK, eta hemen azpian ipintzen dugu, eta konektatu ingo ditu jada kableak, guairekin, hemen terminal positiboa pilaren gai kaldera, azpikoa lurrera, eta terminal negatibo hau giratu eta berriro giratuz hemen irterako terminalera konektatuko dugu. Badaukagu jada gure zirkuitua irudikatua, elementuen balioak aldatuko ditugu, klikatuz eta voltio bat ipiniaz, eta lurraren izenare aldatuko dugu, beraz nameen 0 ipiniko dugu, eta ikusgarri jarriko dugu display value onlyrekin, OK. Amplifikadore operazionalaren ezaugarri batzuk aldatuko ditugu. Horregatarako, bi aldiz klikatuko dugu elementuren gainean, eta hemen agertzen zaigun zutabe honetan ezaugarri ditugu. Agertu daiteke baita ere fila modura, hemen bi aldiz klikatuz, eta ipiniko dugu zutabe erara hobeto, eta aldatuko duguna, kasu honetan izango da elikadura, kitzikapena. Eta V negat eta V positibo hauek aldatuko ditugu 10 voltio eta -10 voltio jarriaz. Hemen goian beraz -10 jarriko dugu, eta gero hemen azpian 10 voltio editatzen ditugu, eta behin editatuta daukagula egingo duguna da berriro ere aurreko kasu batzuetan bezala ikusgarri ipini ezaugarri hauek. Horretarako aukeratzen ditugu bi elikadura ezaugarri, display bitartez, bada name and value aukeratuko dugu, OK, eta baditugu ja biztaratuta beren lehioa gure bi elikadura ezaugarriak. Zirkuitua osotu dugula, lehenengo gauza egingo duguna da izango da gorde. Sortzen dugu simulazio profil bat, new simulation profile, denbora izena ipiniko diogu, eta time domain transient mota honetan, bada 10 milisegundotik 20 milisegundura simulatu behar dugunez, hemen 10 milisegundu sartzen ditugu, hemen 20 milisegundu sartzen ditugu, eta onartuz, bada jada simulatu dezakegu jada zirkuitua, ematen digu simulatzeari, eta hemen azpian sortu duen lehioan ikusten dugu, benetan 10 milisegundotik 20 milisegundura traza bat dituko dugu. Kasu honetan ikusi nahi duguna da V USUBAT out traza, hau da amplifikadore operazionalen irterako terminala, eta aukeratuz ikusten dugu hemen jarri dugula tentzio hori 10 eta 20 milisegundu artean, eta voltio bat balio duena izango dela espero dugun balio onargarria. Goazen orain praktikako prelabean planteatutako bigarrengo zirkuitua simulatzera. Kasu honetan amplifikadore operazional bat egongo da, bi resistentziakin eta tentzio sorgailu batekin, eta resistentzien balioak aldakorrak izango dira. Horretarako egiten dugu PlacePart, eta beraz OPAMP tekleatu, eta kokatzeko ja gaikarenean hemen azpian ipiniko dugu, eta kontua da, enuntziatua begiratzen badugu, terminal negatiboa hemen behan egon beharrean, hemen goian egon behar duela, eta beraz eskumako botoiarekin klikatuz, egin beharko duguna da hemen mirror vertically sakatu, eta orain bai
terminal negatiboa hemen goian dagoela egiaztatu. Resistentziekin goaz, beraz play part, aukeratzen dugu R elementua, eta kokatuko dugu lehengo hemen bat, eta hemen goian beste bigarrengo erresistentzia bat. Escape, pila jartzeko, VDC, kokatuko duguna hemen eskerraldean, eta escape emanaz, orain guazen lurra konektatzera, aukeratzen dugu lurraren kapzinetik eta hemen azpian kokatzen dugu, eta pin dana kokatuta bada konektatzen hasten gara, place wireekin, hemen lurretik pilaren azpikaldera, goikaldetik erresistentzia hau lotuko dugu, eta erresistentzia hau terminal negatiboarekin lotuko dugu, eta hemen gorare konektatuko dugu beste erresistentzia, bestaldea amplifikadorearen irteerara konektatuko dena. Terminal positibo hau lurraren korabilontara lotuko dugu, eta badaukagu jada zirkuitua irudikatuta. Ditzagun orain elementuen balioak. Lehenengo gauza konturatzen garena, enuntziaturekin aldaratzen dugunean gure irudi hau, izenak ez direla berdinak izango da. Beraz, V2 hau V3 izan behar duela konturatzen gara, eta R hau R2 izan behar du, eta azkenengo erresistentzia honen bali izena R3 izango da. Orain bai, pilaren balioa izango da voltio batekoa, eta guazen orain gure amplifikadore operazionalaren ezaugarriak aldatzera. Elikadura lehen bezala -10 voltio eta 10 voltioren artekoa izango da, eta gainera biztara jarriko ditugu elementu honen ezaugarri hauek, display eta gero name and value aukeratuz, eta lehioa itxiz, baitugu jada biztara gure elikadura ezaugarriak. Orain, bi erresistentzia hauen balioak editatuko ditugu, eta pespeizentzat aldagai bihurtzeko egingo duguna da hemengo batka hau, bada giltzarekin hasi, eta R2, marra, beko marra eta bar, eta giltza itxi balioa emango dugu, eta bigarrengo honi antzeko giltzarekin R2, eta azpiko barra bar, eta giltza itxi, eta honekin lortzen duguna izango da, gero pespeizekin erresistentzia hauen balioa aldagai izatea, posible izatea, albideratuko dugu. Baina horretarako, orkadi deklaratu beharko dizkiogu bi aldagai berri hauek, eta horretarako place part sakatuz, bada elementu berri bat gehitu behar dugu, espezial liburutegian dagoena, ikusten dugu hemen ez daukagula espezial liburutegia, beraz add library, eta hemen azpian dugun espezial libreria kargatuz, param izeneko elementua, beraz tekleatuz param, hemen daukagu elementua, kokatu ahal izango dugu. Elementu honek simulazio parametrikoak ahalbideratuko ditu, eta gure aldagaien menpe egin ahal izateko, bada bi aldiz klikatuko dugu elementu honen gainean, eta gehitu behar ditugu bi fila gure aldagai bakoitzeko fila bat. Beraz, new row sakatu, eta gure lehenengo aldagaia hau da R2 azpiko marra bar tekleatzen dugu, eta besterik ezean kasurako balioa sartuko digu kilon batekoa, eta konturatu zaitezte ez ditu dela hemen giltzak jarri, hau da zuzenean aldagaiaren izena baizik. Apply sakatu eta bigarrengo aldagaia definitu dezakegu, R2 azpiko barra bar, eta betare besterik ezean kasurako batka sartzen dugu, apply, eta besterik ez dugun sartu behar, kanzelatzen dugu, eta hemen bertan ere editatu daitezke balioak. Kasuntan R3 erresistentzia 10kakoa izan behar da, enuntzuten ipintzen duen giza, eta bi ezaugarri edo aldagai berri hauek biztagarri ikusgarri ikusiko bihurtuko ditugu, display name and value aukeratuz, izten dugu lehioa, eta hemen ikusten ditugu gure bi aldagaiak. Bi balio hauek 10K eta 1K izango dira R2 eta R3 hartu duten balioa, besterik ezean finkatuta simulazio batean hartu beharko balute balio bat. Lurraren izena aldatzea falta zaigu, beraz bi aldiz klikatuz hemen 0 ipiniko dugu, eta ezaugarri hau display value only biztagarri jarriko dugu, eta itxiaz badaukagu hemen 0a biztara. Zirkuitua ondo dagoela egiaztatzeko simulatu egingo dugu,
eta trasa bat gehituko dugu, izango dela azken operazional honen irterako terminala, hau da VUB out seinalea, eta ikusten dugunez ematen du -10 voltio, espero dugun balio izango dela. Gordetzen dugu proiektua, zirkuituak gordeta daudela, bada laborategira eramateko hartzile bategiak egiaztatzea besterik ez zaigu falta, hau da DSN eta OPJ bi hauek eramango ditugula ziurtatzea.